Menditik botatzen duzu, eta ez da apurtzen. Uretara botatzen duzu, eta hautsi egiten da. Zer da? Herria ez da garbia. Nolakoa da? Ogia gazta haragia ebakitzeko balio dute dendetan saltzen dira. Zer dira? Labana. Ura ez da garestia. Nolakoa da? Oiloak egiten ditu. Kanpotik gogorra da, barrutik biguna da. Zuria eta gorria da. Zer da? Arrautza! Fruituak dira, txiki-txikiak dira, gorri-gorriak dira. Ez daukate ezurrik, lurrean daude. Zer da? Marrubiak. Gorputzan barruan dago, azalaren eta haragiaren azpian ere. Da oso gogorra. Zer da? Hezur. Haragia eta arraina jateko eskuan hartzen dugu. Ez da labana. Zer da? Gardezka da. Guk jaten dugu. Saguak ere. Zer da? Ez da itsasoa, baina arrain biziak ditu. Baina alduzu ikusi etxean eta akuario batean. Zer da? Arrainontziak. Marrubia ez da gogorra. Nolakoa da? Hori da. Biguna da. Autoa ez da merkea. Diru asko balio du. Nolakoa da autoa? Da ikusteko. Ikusten dugu. Etxeak eta personak. Zer da? Leihoak. Animalia handia ada itsasoan bizi da animale horrek hau handia adu. Zer da? Balea. Larrean dago, behiek eta estoek jaten dute. Berdea da. Zer da? Belarra da! Hiru atetxo gara. Uretan garaia. Bakoitzak 2 eta batuketaz 6. Ze zenbaki da? 330. Morea eta berdea da. Jaten da. Zer da? Berenjena da. Fruta da. Errukbi pilota bezalakoa da eta epi burua bezalakoa da. Horia edo berdea da eta oso gozoa da. Zer da? Meloia da! Urdina da. Olatuak dauzkan arrainak bizi dira. Zer da? Itsasoa da. Guk jaten dugu.
Hauak ere jaten dute, fama handikoa da, idia esnalkoa. Borobila eta mangoa du. Janaria egiteko balio du. Zer da? Sarkaia. Amak tarta ekarri du etxera, eta ni nahi dut osoa, baina ez da niretzat bakarrik. Zenbat da niretzat? Argia ez da biguña, nolakoa da? Gogorra. Haragia eta reima jateko eskuan hartzen dugu. Ez da labana, zer da? Negua lotan pasatzen du. Oso indartsua eta iletsua da. Gehiena ez dia gustatzen zaio, eta kobazuloetan bizi dira. Zer da? Artza da. 12 zapata da. 12 bat da. Eta 2 zenbat dira? Pare bat. Zuri, eta biribil. Iluntasunean aritzen nabil. Zer da? Ramonaren eguna da, beraz, ez dugu bazkalduko etxea. Bazkalduko dugu kanpoan. Nun? Dia. Animali handia da. Itsasoan bizi da. Eta animali horrek aho handia dauka. Zer da? Balea da! Oioak egiten du. Kanpotik gogorra da. Eta barrutik biguña da. Zer da? Arrautza. Gorria da. Pepitak horiak txikiak ditu. Eta hostoak más o menos handia den. Zer da? Marrubia. Autoa ez da merkea, diru asko balio du. Zer da? Garestia. Gu jaten dugu, zauek jaten dute, koma bikoan dira enbia zabalgoak. Zer da? Gazta. Eskuan hartzen dugu zopa jateko. Zer da? Intrigante. Goiara da! Argia ez da biguña. Nolakoa da? Gogorra. Ura ez da garestia. Nolakoa da? Zerbia, garbia ez da. Nolakoa da? Zerbia zikina da. Gorputza dauka. Hankarik ez. Besoak bai, eta bururik ez. Zer da? Arbola da. Abi zapata donzena da, bi
Bi zapata zenbat dira? Ogian gazta eta haragia ebakitzeko balio dute. Dendetan saltzen dute. Zer dira? Animali handia da. Animali hori itsasoan bizi da. Eta animali horrek hau handia du. Zer da? Espirituak dira, gorri-gorriak dira. Barruan ez dute zurik, lurrea daude. Eta txikiak dira. Zer dira? Ondo pentsatu. Orain esan. Oso ondo lagunak, asmatu duzute. Marrubiak dira. Bereziak barrua dute eta oso gogorra da. Gure gorputzean ere badago. Azalaren eta haragiaren azpian dago. Eta oso gogorra da. Zer da? Ezurra! Guk jatan dugu eta ratoiak ere. Zer da? Zer dela aurrean punta bi eta atzean zulo bi. Guraizeak. Itsasoan dago, ez da arraina, lurra da, bertan jendea bizi da, eta inguruan ura dago. Iruñen eta Donostian badaude. Zer da? Irlanda. Burugoguna nork egin zion jakin nahi zuen satortzoa. Frigorifikoan dago. Esnekia da. Jaten dugu, zer da? Jogurra da! Eskuan hartzen dugu, sopa jateko, zer da? Oilar. Ez naiz zurezaren lagunpi adar horretik. Norbait harrapatu gero, tira, baekizu zertan. Zezena. Okizu zena da, eta gauz askotarako balio du. Zer da? Mobila da. Gorria da, erretzen du. Zer da? Sua.